Hirugarren eguna zinemaldian eta lau pelikula ditugu komentatzeko, bi frantsesez eta beste bi gaztelaniaz. Frantsesezkoen artean asko gustatu zait Canvien l'automne, François Ozon zinemagilearen pelikula, inoiz ez dakigu Ozonek ze ekarriko digun, eta dagoeneko seigarren aldia da Donostiako zinemaldiko sail ofizialian lehian dela, 2012an gogoratu dezagun Dan La Maison pelikularekin urrezko maskorra irabazi zuela, eta aurten ez dakigu zerbait irabaziko duen, baina asko gustatu zait historia hori Canvien l'automne hortan bi adineko bi emakume bere garaian prostitutak izan zirenak, eta bietako batek momentu honetan alaba galdu du eta bakardadean zer egingo duen, eta uste oso hausnarketa politak eta gauza politak dituela pelikula horrek François Ozonen filmak. Bigarren filma frantsesezkoa, bai, frantsesez rodatua, baina zuzendaria japoniarra da, Kiyoshi Kurosawa, zinemagilea, nahiko veteranoa, askotariko pelikulak ere berak egin ditu, Ozonek bezala, eta 1988an zuzendariak berak Japonian egindako film baten remake-a da kasu honetan. Ze esan nahi du japoniazko izenburu horrek, sugearen bidea. Eta nahiko bortitza da, indarkeriaz betetako pelikula iruditu zait, eta hala ere baditu bere puntu interesgarriak zinematografikoki, esaterako zinemagileak ze ondo aukeratzen duen kamera non jarri eta planoen aukeraketa hortan. Gero egia da, aurren organoekin egiten den trafikoaren gaineko gai ilun eta zatarro horren inguruan egin zitezkela bestelako irakurketak, eta akaso zerbait falta zaio biribila izateko pelikulari, baina Kurosawa beti da interesgarria, eta hor gelditzen da bere filma. Eta gaztelaniazko pelikulen artean, sail ofizialen baita ere lehian, oraintxe ikusi dugu Los Destellos, Pilar Palomeroren filma, hemen duzue jaialdiko periodikoan Patricia López Arnaiz. Patricia López Arnaiz, aktorea, Euskal Herriko aktorea da protagonista, eta gogoratu ezagun pelikula hau Eider Rodríguezen Bihotzandegia liburuko lehen narrazioan oinarrituta dagoela, eta kontatzen du nola gizon bat hilzorian dagoen, eta haren alabak eskatzen dio amari hilzorian dagoen emazte ohiari, urte asko dira banandu zirela, baina emazte ohiak zaintzeko. Eta gizon hori hil aurretik nola bizi duen alabarekin eta emazte ohiarekin pixkat badu irakurketa bat zaintzaz. Eta pelikula mantsoa da, aukeraketa hori egiten du zuzendariak zaintzaz mantsotasunez eta kontatzeko, eta ondo dago, baina ez dakit zerbait falta ote zaidan ere pelikulakin asebetetuta gelditzeko. Eta sail ofizialean lehiaz kanpo bada beste pelikula bat ikusi doana, eta hori da La Virgen Roja, Bigarren Errepublikan girotutako pelikula bat, Hildegard Rodríguez neskaren inguruan, eta benetako gertaretan edo oinarrituta pixkat, gutxo gara aficionatua noski, oinarrituta dago, eta neska gazte bat izan zen bere garaian 15-18 urte artean saiakera garrantzitsuak idatzi zituena, bere garaian sexuaren inguruan, emakumearen liberazioaren inguruan, eta pentsa hitz egiten ari gera 1950ko hamarkadan Espainian, eta pelikula gustora ikusten da, ez da sekulako pelikula, baina entretenigarria bai, eta hor ere bada beste Euskal Herriko aktore bat, Naia Ninri, protagonistaren amarena ere egiten duena, ama zital bat, eta pelikula hori ere areto komertzialetan hemendik egun gutxitara iritsiko da, eta ondotik Amazon Prime Video plataformara. Horiek ikusi ditudan azkeneko lau pelikulak, horietatik Ozonena agian da netzako politena, gehien gustatu zaidana, eta orain banoa beste pelikula bat ikustera. Antxon Olariagak aipatu du gaur The End pelikula, musikala, Joshua Oppenheimerrena, eta banoa hori ikustera, eta bihar komentatuko izudete azte irutu zaidan. Bihar arte!